Kaixo, Miguel Altunako ikaslea gara, Juan Cruz, Irati eta Beñat. Eta jarraixan, ikusiko zuen bideoan, bigarren erronka honetan indoguna azalduko dugu. Bigarren erronka honetan, alboka itxetuko izako eta bideo honetan azalduko albokaren prozedura. Hasiera baten burutua hartuko eta kontornea hongo gure neurriala arte. Lehenko operazioa bukatu eta gero, hasiko bigarren operazioekin. Izango zela bi kanal ikia, fresa esferika radio bostekoaz, eta ingo ikena izango zen bi kanal hemen, eta hemen ikusten duen moguan. Hemen kanalak inda gero, hola hartuko piezia eta hola lotuko mordazan, eta ingo hemen ikusten duzuen ustarrixa, eta hau indakuan, emango jau hueltia pieziai, eta kenduko jau txapela, eta ingo jau hemen falta dien radixo honek. Eta hola, bukatuta geratuko zen. Hau da bigarren erronkako pieza bat, altzairuzkoa egin dugu, eta pieza honen funtzionamendua izango zen albokarendako zahatia eta atia, eta zahata hori etateko beste elementu komertzio baten bidez ikin dago, izango zela lengüetia. Lengüetia zitiozko, vibrazioa data eta horren ondorioz zahatetatozko. Arazo haukiuna pieza honekin, izan da altzairuzkoa, vibrazio hori ez ozkun lataten eta ez ozkun zahatia ondo egiten. Orduan, hori zulezun egiteko egurezko fitat erabili inbiar izan. Alboka batek beste pieza danetaz aparte, beste bi pieza garrantzitsu dauka, diela bi tutuak. Tutu bat bestian gandik desberdina da, batek zulo gaixo dauzka. Eta hau da albokari batek eman zozkun planua tutuak itxeko. Eta ingontzaun tutuei dagokixen zuluak, eta zuluak oizak nota bat jotzen dago. Ni Mikel Atxega naiz, Miguel Altunako irakaslea, fabrikazio mekanikoko alorrekoa. Eta nire kasun baita ere, plantamentua egin genuenean, zuekin landuko zen erronka berri honetarako, elkarlanen beste irakasleekin, niri plantatu ziaten, ea laguntzea neukan adarren digitalizazioakin eta adarren artxibo digitalak prestatuz. Eta kasu honetan, zuen erronkei begira, nola helburua zen, toke automatiko industrial horrekin alboka bat egitea, adarren asuntoa pensatu genuen aprobetxatzea fabrikazio gehigarria eta enfokatu genuen digitalizatu eta prestatzen artxiboak. Eta pixka bat laburki azalduz, hor lanketa hortan, alderantzizko ingenieritza bidez lortu dena da, artxibo digital bat, editablea dana, eta orduan, erronka honi begira, zertan interesgarria. Gero, adarra geometria plastikoz bidez inprimitzeko garaia, adaptatzea dena, zuek mekanizatu behar zenuten egiturara. Orduan hemen, justo egin dena da, zuek mekanizatuko zenuten geometria jakinda, bai aluminiozko egitura nagusia eta aluminiozko tutuen forma jakinda, lortu da alakarta ala. Fabrikazioari dagokionez, makina bat erabili dugu kasu honetan, fornas makina bat da, eta honek egiten duena da, erretxina izango litzakena, oketa bidez egiten dena da, solidifikatu geruza jakin batzuk. Eta orduan kasu honetan, plataforma bera jaisten da,
eta geruzaz geruza hasten da solidifikatu beharreko geruza zehatz horiek fabrikatzen, eta euskarriak eta piezak ikusten da nola bukaeran gehatzen dira, nola suspensio modu hortan, eta emaitza oso txukuna geratzen da.